Kaixo lagunak, ikusi dugu nolakoak izan ziren zinemagintzaren hastapenak. Garai hartako zuzendari eta muntatzaileen esperimentu zenbait ere ikusi dugu. Orain zuek izango zarete muntatzaile eta zuzendari. Soinugabeko muntaia bat egin dezazuen proposatu nahi dizuet. Muntaia egiteko hona hemen arauak. Aldizkari, egunkari eta horrelakoetako argazkiak erabili. Saia zaitezte argazki guztiak tamaina berekoak izan daitezen. Din A4 tamaina da egokiena eta erosoena. Aukeratu 30, ez gehiago. Etzazue azalpenezko testurik jar, soilik obraren izenburua. Soinu banda egiteko musika klasikoa erabili. Eta azkenik, muntaian agertutakoari buruzko testu idatzia egin. Lan metodo gisa, honako hau proposatzen dizuet. Taldeak egin, talde bakoitzak gai bat aukeratu, nahi duena, eta gaiari ongi datozkiola iristen dituen argazkiak aukeratu, eskuartean dituen, egunkari eta aldizkarietatik. Aldi berean, istorioaren azalpen literarioa idatzi. Material guztiak prest dauzkazuenean, egindako muntaia proiektatu eta proiekzioa bideokamera batez filmatu. Ikus ezazue, gure lagunek egin duten muntaia. Kaixo lagunak, ikusi dugu nolakoak izan ziren zinemagintzaren hastapenak. Garai hartako zuzendari eta muntatzaileen esperimentu zenbait ere ikusi dugu. Orain zuek izango zarete zuzendari eta muntatzaile. Soinu gabeko muntaia bat azalpen errotuluekin egin dezazuen proposatu nahi dizuet. Muntaia egiteko hona hemen arauak. Aldizkari, egunkari eta horrelakoetako argazkiak erabili. Saia zaitezte argazki guztiak tamaina berekoak izan daitezen. Din A4 tamaina da egokiena eta erosoena. Aukeratu 50, ez gehiago. Azalpenezko testuak erabili, film mutuetan bezala. Soinu banda egiteko musika klasikoa erabili. Muntaian agertutakoari buruzko testu idatzia egin. Aholku bat, ahalik eta errotulu gutxien erabili. Horrek lana zaildu egingo dizue, baina askoz gehiago ikasiko duzue. Lan metodo gisa, honako hau proposatzen dizuet. Taldeak egin, talde bakoitzak gai bat aukeratu, nahi duena, eta gaiari ongi datozkiola iristen dituen argazkiak aukeratu, eskuartean dituen egunkari eta aldizkarietatik. Aldi berean, istorioaren azalpen literarioa idatzi. Material guztiak prest dauzkazuenean egindako muntaia proiektatu eta proiekzioa bideokamera batez filmatu.
Ikus ezazue gure lagunek egin duten muntaia.